Primeran, Bebi, 90 10. Iñaki Murua, Sebastian Lizasori buruz. Sebastian 86 izan zan txapeldun, nik uste dut txapeldun izan zanetik honea hobetu induela, naiz eta gero ez duen txapelik jantzi. 89an eta 17an txapeldun orde izan zen. Uste dut historian, nik ezagutzen dudan historian ziur, plaza gehien eta gehiena bete duen bertsolaria izan dela, egainarekiko errespeto guztiz. Iruditzat, Sebastian haundia eta bakarra munduan ere badala. Izugarrizko bertsolaria, edozein gaitan ere moldatzen dena, bere aurreko belaunaldietara egokitzen asmatu zuena, eta ondorengo belaunaldi gazteagoetara ere ondo egokitu dena. Alor denetara begira oso bertsolari osoa betea ikusten dut. Hizketan baino ere hobeto ulertzen zaio bertsotan. Dena bertsotan egingo balu perfektoa izango litzake.